Desobiratze berria egiten hasi ziren astelehenean Zizur nagusian, Nafarroan. 36ko gerra hastear zegoenean erail zituzten 4 lagunen hilotzak aurkitu nahi dituzte. Hain justu, gerrari hasiera eman zion estatu kolpean exekutatu izan zituzten Isidoro eta Bautista Egia anaiak, Jose Joaquin Larraioz eta Francisco Pascualen hilotzak topatzeko helburuarekin hasi dira lanean. Lekukotasun batzuen arabera, hor utzi zituzten hilarazitakoen gorpuak eta ondoren obren soberakinekin estali. Hori dela eta, materiale kantitate handiak mugitzea beharrezkoa izanen da desobiratze lanak burutzeko, eta lehenengo aldiz, neurri handiko ondea makina erabili behar izan dute. garren urtetik 23 exhumazio burutu izan dira, 24 honako honekin. Horiek guztiak Arantzadi Zientzia Elkartearekin elkarlanean gauzatu dira. Bai hildakoen senitartekoek baita elkarteko arduradunek ere gertutik jarraitu izan dituzte prozesu osoak.